Bueno, guk daukaguna da garai honen azterketa bat eginda. Herri honen egoeraren azterketa bat, garai honetan nola dagoen. Herri honek epe ertain batera dauzkan erronken inguruko planteamendu bat eta datozen lau urtetarako lehentasunen definizio bat. Eta horrekin batera daukagu garai hau nola kudeatu, ba, gobernantza eredu bat edo gauzak egiteko modu baten inguruko proposamena, ez? Hori da gure ustez behar duguna momentu honetan, ez? Behar da argi luzea behar dira ondo irakurtzeko non gauden, nondik gatozen non gauden, zein den garaia eta zeintzuk diren erronkak eta gero lehentasunak ondo definitu, ez? Eta hortan, ba, soluzio berriak planteatu. Ze egiten ari garena eginez, ez dugu aurrera egingo. Edo ez da aukera bat berdina egiten jarraitzea. Behar dira gehiengo berriak baita ere, ze herri hau bada gehiengoz berdinzalea, eta bada gehiengoz abertzale, soberanista, euskaltzalea. Gehiengo hiek badaude, baina egin behar dira martxan jarri. Eta hortarako behar dira lidergo berriak. Lidergo publiko indartsu batekin, baina lidergo publiko bat gai dena herri honen gaitasun komunitarioa aktibatzeko. Bueno, atozen lau urtei begira, urrengo legintzaldiari begira, gure ustez badaude bi lehentasun orainaldiari dauzkionak. Hau da, orainaldian dauzkagun urgentziei aurre egin behar diegu, etorkizunari baldintzetan aurre egiteko, ez. Eta hor bi dira lehentasun funtsezkoa, bada bizitzaren garestitzeari aurre egitea. Hori baita bizitugun krisi ekonomikoaren adierazpen gordinenetako bat. Gordinen azpada, momentu honetan, eta hor bi politika dira gakoak, ez? Bat, etxebizitza politika, eta bigarrena, gure negoziazio kolektiborako esparru propioa garatzea bere potentzialtasun guztiarekin. Hori da, lehentasun bat, bizitzaren garestitzea aurre egitea, eta bigarrena da, Osakidetza zutik jartzea berriro. Osakidetzan arazo bat daukagu, osasun sistema publikoan, uste hori evidentea dela, eta datozen urteetan Osakidetza berriro zutik jarri behar da. Horiek dira, orainaldiari dagozkion bi lehentasunak. Eta gero, etorkizunari begira, gure ustez daude hiru lehentasun gako. Bat da, politika ekonomiko berri bat behar da, eredu ekonomikoa birformulatu behar da, eta politika ekonomikoaren orientazio berri bat behar da. Uste dugu, hori gertatzen ari dela, neurri baten, edo badaudela horren inguruko ahots importanteak, baina hemen ez garela ari garaia irakurtzen behar den bezala, ez? Ekonomia deskarbonizatu eta digital batera goaz, eta hor behar da, sektore publikoaren esku hartze handiago bat, egin behar den aldaketa produktiboa egiteko, eta behar da, impulso publiko handi bat, ez? Politika industrial proaktibo bat edo ekintzaile bat. Hori politika ekonomikoari dagokionez. Bigarren lehentasuna litzateke hezkuntza. Hezkuntzan behar dugu aldaketa handi bat, bai derrigorrezko hezkuntzan eta baita ere sistema unibertsitarioan. Eta hirugarrenez daukagu egoera demografiko berri bat eta erronka bat, eta zaintzak nola kolektibizatu eta duindu. Duindu eta kolektibizatu. Eta horrek eskatuko du, besteak beste, gizarte zerbitzuen aldaketa estruktural bat, ez? Ez dira egun batetik bestera egiten diren gauza, baina datozen lau urteetan jarri behar dira martxan eraldaketa prozesu horiek. Martxan jarri behar dira, ba, epe ertain baten erronka horiei garaiz eta baldintzetan aurre egiteko. Guk uste dugu datozen lau urteak izan behar direla estatus politiko baten inguruan adostasun batera iristeko. Badauzkagu oinarri eta printzipioak, hor adostasun badago, eta garai bat ireki da estatu mailan. Lehen aldiz, nahiko modu solemnean eta formalean, aitortu da estatu hori plurinazionala dela eta horrek kudeaketa bat eskatzen duela, ez? Beraz, garai hori aprobetxatu egin behar da. Zuhurtziaz, pazientziaz, lasaitasunez, baina aprobetxatu egin behar da. Eta horrek eskatzen du lehenik eta behin, euskaldunok bat etorri behar garela, edo adostasun bat iritsi behar garela, bai hiru herrialde hauetan eta baita Nafarroan ere estatus politiko berri baten inguruan, ez? Erabakitzeko eskubidea aitortuko digun estatus politiko bat, nazio gisa aitortuko gaituena, autogobernuaren dimensionatze berri bat ekarriko duena, bestelako botere fondo bat, ba, gure bizitzak afektatze dituzten prozesuen gainean erabakimena emango diguna, euskal lurraldeen artean, berdinen artean harremana garatzeko gaitasuna, eta azkenik
berme sistema bat. Ez da ingertatu azkenengo hamarkadetan loapatik hasi eta auzitegi konstituzionalen sententzien ondorioz gertatu den rezentralizazio prozesu hau, ez? Bermeak izan ditzagun benetan blindatzeko gure autogobernua, ez? Hori da behar duguna eta hori gauzatu behar da estatus politiko batzuetan eta ondoren joan bargara Madrila herri gisa, interlokuzio bakarrarekin, ba, probesteko, hain zuzen ere, lehen aipatutako testu inguru berri hau.